Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Queridos hermanos, hoy celebramos memoria de San Maximiliano Kolbe, religioso y mártir de la caridad, luego lo escucharemos. Y ofrecemos la Santa Misa de hoy por Teresita Yeregui, Teodoro Otamendi, por el primer aniversario de Sor Josefa de Aróztegui y también por Josefina Goikochea. Senideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, biozuratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure aldetoiz egiteko, aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, Andre Maria Virginianen gako maitasun bizia eman zenion Maximiliano Maria apaiz eta martiri santuari eta animen hartzaiari dagokion espirituzko zaletasunez eta lagunurkoaren ganako maitasunez bete zenuen. Egizu beronen otoizez, zure aintzarako gogatzu lan egin dezagula gizon emakumeen onerako eta zure semearen antzeko izan gaitezela eriotzeraino. Zurekin eta Espiritu Santorekin batean jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezekielen profetaren liburutik. Honela dio jaunak, zuk eginaren ordaina emango duzu. Zuk zin egina gutxietzi bai duzu, eta elkargoa utzi. Baina nik gogoan izango dut gaztea zinenean zurekin egin nuen elkargoa, eta betirako elkargoa jarriko dizut. Eta zuk gogoan izango duzu zure jokabidea eta lotxatuko zera. Ni zure aizpak, zure baino zarragoak eta gaztegoak hartu eta alabatzat emango dazkizutanean, baina hori ez da izango zurekin egin nuen elkargoagatik. Nik berrituko baitute nire elkargoa zurekin, eta jangoikoa duzu orduan. Ni naizela jauna horrela gogoan izan dezakezu. Eta lotxa zaitezen, eta lotxaz gehiago aurik irike ez dezazun. Egin duzun guztia ni barkatuko dizkizutenean. Jaunak esana. Denok erantzungo dugu salmoa. Joan da zure asarrea eta pozez nauzu bete. Joan da zure asarrea eta pozez nauzu bete. Ara jangoikoa da nire salbatzailea. Badut uste honeta ez naiz beldu. Jauna baita nire indarretak hemen. Bera izan da nire salbamen. Joan da zure asarrea eta pozez nauzu bete. Aterako dituzue urak pozetan. Salbamenaren iturrietan, elkar jaunari arren izen oiguzue, ezagutzeari erietan arren eginak bikainak. Iragar ezazua arren izen garaia. Joan da zure asarrea eta pozez nauzu bete. Kanta jaunari egin bai ditu epaitzekoak.
Ezagutu beza hau lurbira osoan, zionen bizi zeratenok goretzazazue, irrintzika handi bat bai dago Israelgo santue zuen erdian. Joan da zurea sarrea eta pozez nauzu bete. Aleluia. Jaunazuekin. Jesucristo Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, farisearrak etorri zitzaizkion Jesusi eta azpikeriaz honela galdetu zioten. Zilegi alda nor bere emaztea edo zergatik uztea? Jesusek erantzun zien, ez alduzue irakurri. Hasieratik egileak gizaseme eta emakume egin zituela eta esan zuela. Horregatik gizonak aita amak utziko ditu eta bere emaztearekin elkartuko da. Eta biak haragi bat izango dira. Ez dira beraz bi haragi bat baizik. Horrela, bada jangoikoak batu duena ez bezak gizonak banatu. Haiek berriz ere galdetu zioten. Zer dela eta agindu zuen Moisesek ezkontza uzten delako agiria emateko emaztea uzten denean? Erantzun zien, zuen bihotz gogorkeriagatik eman zizuen Moisesek zuen emazteak uzteko eskubidea, baina hasieran ez zen horrela, eta hau esaten dizuet nik orain. Bere emaztea uzten duenak legez kontrako ezkontza izan ezik, eta beste batekin ezkondu, ezkontza nahastea egiten du. Ikasleek esan zioten orduan, horrelakoa bada gizon emakumeen arteko auzia, hobe da ez ezkontzea. Harek esan zien, ez dute guzie jasotzen hitz hau, doai hori hartu dutenek baizik. Badira izan ere irenak, amaren sabeletik horrela jaioak, eta badira irenak bestek irenduak, eta badira irenak zeruetako erreinuagatik beren buruak irendu dituztenak, jaso dezakeenak jaso dezala. Jaunak esana. Bueno, estamos hablando hoy a San Maximiliano Kolbe, ¿no? Este mártir de la caridad, sabemos, ¿no? Él era franciscano y murió pues en el campo de Auschwitz, campo de concentración de Auschwitz, allá en Polonia, durante la Segunda Guerra Mundial, del nazismo, y concretamente en ese acto de caridad, por se había escapado un preso y en castigo pues iban a matar pues de hambre a no sé cuántos presos. Y a uno de los que le tocaba, ¿no? Pues empezó a llorar, a pedir clemencia y demás, y el santo, San Maximiliano, se ofreció en el lugar de aquel que le tocaba, que era un padre de familia, pues se ofreció él, pues en lugar de este voy yo, pues no, y se ofreció en definitiva a morir, ¿no? En este caso, vamos a decir, no es mártir por el nombre de Cristo, pero sí mártir por la caridad, ¿no? Y eso nos habla también de algo muy importante. El amor, ¿no? La caridad cubre la multitud de pecados, es lo más grande, ¿no? Cuando yo por amor, como a imitación de Jesucristo, de Dios mismo, que se ha entregado, ¿no? Por amor. Entonces, dar la vida por amor, no como un loco, sino por amor, ¿no? Es verdaderamente el acto más grande, ¿no? Entonces, por eso se habla de este martirio de la caridad de San Maximiliano Kolbe, ¿no? Bueno, para llegar aquí, para llegar a esta entrega de su vida, pues San Maximiliano vivió toda una vida de entrega al Señor, como religioso, como sacerdote y especialmente un enamorado de la Virgen María, ¿no? De la Inmaculada, gran propagador, ¿no? Pues de este dogma de la Inmaculada, de la defensa de María, del amor a María y de la pureza, ¿no? Entre la juventud y demás. Entonces, hoy que sale en el Evangelio, ¿no? Esto de que del matrimonio y demás, pues, y la primera lectura que nos hablaba de ese amor
cómo el Señor, a pesar de nuestra infidelidad, ¿no?, del pueblo de Israel y de la tuya y de la mía, Él es como ese esposo fiel, ¿no?, que no se echa atrás, que cumple, ¿no? Porque Dios, el amor de Dios no se echa atrás. No es ahora sí, ahora no, es que se nos ha acabado el amor. No, no, el amor de Dios es un amor eterno. Es fiel, es perseverante, no lleva cuentas del mal. Y a pesar de que tantas veces nosotros seamos infieles, Él no dice, pues ya está, se acabó, que le den. No, rompo el contrato, no. Sino que Dios sigue como este esposo, con los brazos abiertos, ¿no?, dispuesto a perdonarnos, a acogernos siempre, ¿no? Por eso, digo, estamos llamados, y especialmente eso, los matrimonios, a ser imagen de este amor. Porque lo que Dios ha unido no lo puede separar el hombre. Dejará a su padre y a su madre y formarán una sola carne. Cuando verdaderamente ha habido matrimonio, pues eso es que participa de ese amor eterno de Dios. Y por eso no se puede romper. Y por eso, aunque el mundo diga lo que diga, pues eso, es un drama, ¿no? Pues el divorcio y demás, ¿vale? No es ningún derecho, ningún progreso, sino si ha habido verdadero matrimonio. Otra cosa es que no haya matrimonio. Si ha habido verdadero matrimonio, pues es un drama. Entonces, bueno, vamos a pedir al Señor de nosotros, ¿no?, por eso, acojamos este amor de Dios, ¿vale? Este amor fiel. Y si tantas veces igual pues metemos el cuezo, ¿no?, y pues somos infieles, que nunca desesperemos, porque Él siempre se permanece fiel con los brazos abiertos, ¿no? Y que sepamos eso, que cualquier acto de caridad cubre multitud de pecados. Pues que así sea. Llenos de confianza y agradecimiento a nuestro Dios, presentamos nuestras súplicas. Pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, también por nuestro arzobispo, don Florencio. Escadezayun jaunari, entzun jaunam. Pedimos por la conversión de todos los líderes de las naciones, de todos los que tienen poder y autoridad, para que trabajen por el bien común, por la justicia y por la paz. Escadezayun jaunari. Pedimos por todos los que sufren de tantas y tantas maneras, para que el Señor los sane, los conforte, los libere, para que nosotros seamos buenos samaritanos para ellos. Y pedimos por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, hoy especialmente por Teresita Yeregui, Teodoro Otamendi, por Sor Josefa y por Josefina Goicochea. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe, por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Bedenkatuazu jauna zer lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizonaren lana sortua. Hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatuazu jauna zer lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau. Matxondoaren indarrak eta gizonaren lana sortua. Hauze egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun oto ez guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Zure aurrera dakartzagu jauna gure emaitzak, eta otoiz egiten dizugu. Maximiliano Maria Santoren antzera, ikaz dezagula guk ere geure bizia zure eskaintzen.
Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna gandauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari, Egokira eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztitun betireko. Maximiliano Maria martiri santuak Kristore jarraituz, zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak, gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartzu egiten indarrik gabea, zure aitorle eta lekuko izan dadin Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko talde guztiekin lurrean beti eta beti gorezen zaitugu, zuri jainko guztiz haundi horri, etengabe kantatuz. Vale. Santos. Así. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu bada gitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zuhoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikasleei eman ziren ezanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuen zat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien ezanez. Artzazue eta dan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sintismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santua batekin ezala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gureita Santorekin, Florentzio Gurigozenarekin, eta liz gizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, biziko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Teresita Jeregi, Teodoro Gotamendi, Sor Josefa, Arrauztegiko, eta Josefina Goikotxea. Eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia,
iritz ezagun, Jaungoikoaren ama Maria Virginia Duatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, Maximiliano Maria Santuarekin, eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita, Jaungoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, eman guztuak, egun ontako ogina, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazu txitentan ebatzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garri bizi gaitezen eta astualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean. Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezu erretza, zurea ostekentara orain. Jesu Kristo gure jauna zuk ezana da apostoluei. Bakea uzten dizuen neure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batazuna, errege bizi baizarra gizalde eta gizaldetan. Amen. Janaren pakea baiti zuekin. Eta zure espirituarekin. Maiozue pakea ekarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, zu pakea. Hona hemen Jaungoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira gituak. Jauna, Niez naiz nio etxean sartzeko. baina ez hitz bat eta sendatzen nahi.
egin dezagun otoez. Zure gorputz odolez indar berriturik eskari egiten diguzu jauna. Piztu ezazu gugan Maximiliano Maria Santua janari honetan hartu izan zuen elkar maitasunaren zua. Errege, bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Bedeinkaza izatela jangoikoa guztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoaze jaunaren pakean. Ya,